Ikastaroaren helburua da batez ere helduen euskalduntze alfabetatzearen inguruko hausnarketa bat egitea. Eta horretarako, ingo duguna izango da soziolinguistikaren oinarriak apurre gainetik ikusi. Horrek Euskal Herrian ze eragin izan dute edo zelako aplikazioa egin zaien. Eta hori izango da lehenengo partea, batez ere plugintzekin ere lotuta eta plugintzen ezaugarriak aipatuko ditugu. Eta gero bihartik aurrera ingo duguna da arlo didaktikoari lotuta, dauden azken joerak eta pedagogia komunikatibotik eta horrelako metodologietatik abiatuta, zeran horiek euskalduntze alfabetatzeari bidea ematen dioten plugintzetan txertatu eta plugintzetan pertsonak euskalduntzeari utzi gabe testuinguruak euskalduntzeera pasatzeko urrats hori. Uste dugu hori dela egin beharreko hurrengo urratsa eta horren inguruko hausnarketa egitea. Helduen euskalduntze alfabetatzean orain arte egin izan da pertsonak euskaldundu eta nolabait ere gaitu euskaldun jarduteko edozein egoeratan, ezta. Orain normalizazioan plugintzak eratzea bilatzen da eta orduan euskalduntze alfabetatzeak egin beharko lukena nire ustez behintzat da hortan sartu eta lagundu euskara ikasten duenari testuinguruan ere eragiten. Testuingurua euskaldun dezagun eta hortan pertsonen euskalduntzea berezkoa izango da edo behintzat hor kokaleku natural batean euskalduntzeak bide errazagoa ematen du edo ez. Eta euskalduntze alfabetatzea daukana da bakarrik irakaskuntzako atal hori egiteaz gain beste zenbait zeregin ere egitea testuinguruan eragiteko eta testuingurua bera euskalduntzeko. Zer ere gaur gertatzen dena da guk euskaldik egitean euskalduntzen ditugu pertsonak testuinguru erraldunetan txertatzen azten dira funtzionatzen eta euskaldun izate hori bertan bera geratzen da edo behintzat galtze prozesu bat ematen da. Hor kontu litzateke testuinguru horietan eragiten baldin badugu eta nolabait ere planifikatzen baldin badugu hizkuntza aldaketa hori gertatzea zenbait esparrutan, zenbait funtzioetarako. Hortan, azkenean modu askoz ere naturalagoan lortuko genuke jende horrek ikustea euskaraz funtzionatzeko beharra, beneko ezagutu eta gero jarduteko beharra. Horretarako gauza asko behar dira, noski, behar da borondate politikoa, behar da egitura politiko horren antolaketa egokia, behar da barne antolaketa lidergoari begira eta jarrera, diskurtsoak eta neurtu. Gero behar da nolabait ere laguntza sendo bat euskaraz murgiltzen den horri eta horrek metodologiarekin zerikusia ere badu eta laguntza eskutik eramatea euskarara hurbilduren horri testuinguru horretan berez euskarazkoa bilakatzen ari den testuinguru horretan natural eta eroso jarduteko. Ez da lan erraza, baina hori izango beharko litzateke euskaltegietako langileen lana. Bai langile horiei laguntzea edo eragile horiei laguntzea eurek funtzionatzen euskaratzen edo euskalduntzen ari garen testuinguru horretan. Hobetu da asko metodologia kontuetan hor adibide garbiak dira Eureko Referentzia Markoa eta abek sortu duen azken aurreko eta azken kurrikulum, horrentxe garatzen ari den kurrikulum horretan azken joera teorikoak bertan barnebiltzen dira, ezta? Kontua da hori gero zelan gauzatu eta hortan nik uste dut ari garela pixka bat ez gabetzala asmatzen. Hortan traba handia dira argi eta garbi ebaluazio sistemak gaur dauzkagunak, perfil dela, ega dela, edolakoak. Horiek bideratzen baitute gure jardura pedagogikoa eta hor dago pixka garezia, zelan
horretan beharko litzateke irakasleen prestakuntza, borondate politiko horren gauzatzea eta noski baliabideak behar dira. Eta baliabideak esan dugunean diru bazari gara. Diru asko zoia jarri beharko litzateke prestakuntza handia behar delako eta gero plangintzak edatu behar badira, enpresa, aisialdi, erakunde eta guztietara edatu behar baldin badira, horrek baliabide ekonomiko handiak eskeratuko ditu. Baina esan behar dugu, lehenago ere jarri izan direla, izan ere hezkuntza sistema osoa EAEn batik bat euskaldundu egin da eta hor liberazio handiak egon dira, diru asko jarri horretan. Ematen du amaitu dela hezkuntzaren euskalduntze prozesua, beste arlo batzuetan